Frantziako kostaldeko herritxu bet da, da Izetes auzoa da. Lemoiz herriko auzotxu bet da, ba, Bakio eta Gorliz artean. Baina, bueno, gero eta gazte gehiago eta hor da bizten bere bai, eh? Oin ja, ambientetxu bet da oin eguen bere bai. Teolde lengua edizioa izen zala larogeita margarren urtean eta hortik aurrera ba zizan edatzen eta hartu zauen azkenean urte batzutan ba kriston tamainoa. Gogoratzen naz, gu orduen nahiko gaztetxue ginen eta jode, ba, gure lehengo parrandatan eta holan, Armintzeko txapelregea zan, bua, itxela. Bi gau izaten ziren orduan, talde pillo bat, ez dakit zazpi talde, sei zazpi edo sortzi talde egun bakoitzean, barikua eta zapatua izaten ziren. Gure txapelrege, Armintza. Bai, uste dut estatu mailako ba, errege jaialdirik handienetako azala. Lehenengo gau pasa, Berton izen zan, bere bai, hori ez da astuten. Kriston logurea gaz, baina bueno, gau pasa izen zan. Eta gero, ba, musikari buruz, ba, joe, orduen egoten ziren Kerrule eta Keno Falte oso ezagunak izaten ziren. Gero nazioarteko talde asko, bere bai, ba, Afrikatik, Estatu Batuetatik, entxe, ba, izenak ez doaz gogoratzen, baina akordaten naz, hori, zala, nazioartekoak. Osea, orduen guretzako ba, urtero nazioarteko talde bat ikustea ba, normala zan, azkenean. Ze beti etorten ziren, eta estatu mailan bere oso garrantzitsuak. Bai, ba, orduko jai batzordekoak, ba, azkenean urte asko ziren, ezta, ja, jaialdiek, ba, oso tamaino handia eukiabean, eta, ba, lan handia zan, estresa, gero, ba, herriko jentea bere bai, azkenean zan, asteburu bet, ba, oso zaratatxua, herrie oso zikin geratuten zan, eta, bueno, ba, horrek azkenean pisue dauka, eta jentea, ba, kantxaiten da, erretan zoa, apurke, eta momentu bat ailega zen, ba, itxien ebela. Bueno, ba, hori, ba, urteak joan alagu, ba, apurbet, bere, heldu hau inginen, apurbet, ja, eskinen hain gaztetxuegiek, eta, jo, ba, goratzen ginen, jo, urte haietako txapelrege, ze ondo, ze lau jaialdia, kau, hende, hori berreskuratu inberda. Eta, bueno, ba, ideia asmo horregaz, azkenean, hasi ginen, eta, ba, apurke, apurbet kostata, azikeran, baina, bueno, apurke, ba, aurrera ataraten, ozta bere. Hasik eran, etenaren ostean apurbet gatxa, bueno, gatxa berez, baina, ba, ez dakit, esfortzu gehi hau sartu behar zen, baina, oin ja, apurke, badoa, ozta bere inertzia hartzen, ezta, urtetik urtera nik pentsatzen dut edizioak, ba, hobetu indirezela. Eta orain, ba, orain goz, gitxinez, larun bata bakarrik. Baina, bueno, larun bataren zati handi bat, ze aurtengo edizioa adibidez, gaueko 10:00 hasten da eta pentsatzen dugu zazpirak arte edo lan iraungo dauela. Bertoko taldeak, estatu mailakoak, nazioartekoak, danetarik. Glaukoma izango dira urtengo jaialdia irekiko da benak, Tolosarrak dira eta
ba, estilo apur bet bitxia daukat, egiten dabe olako reggae moduko bat, baya rock edo rap antxeko, bai, hip hop antxekoa, osondo dau. El enfermo es el que manda o no, guisándolo en el micrófono, rompando, dando los tonos más hartos, sanando las heridas de estos jambos, hartos del largo tango, que la vida está... Eta glaukomaren ostean Mystic Soldiers, datos, Bartzelonatik, Bartzelonako banda, roots reggae, egiten daben banda bat bira. Oda ba, doinu klasikoagoak, betiko reggaea. Global Warning Almeriatik datoz, eta ez dakit ezaguten duzun, reggae contest jaialdi bat, bada olako reggae taldeen artean egiten den ba, kompetizio moduko bat, eta hauek dire Iberiar Penintzulan indan reggae contest edizioaren irabazleak. Eta gero ere badira Europa mailan finalista. Urrengoa izango da New York Ska Jazz Ensemble. Honek ba, bueno, aurkezpenik bere ez da behar. Osea, nazioarteko ska bandari konenetarikoa. Gregtown Madriletik datoz, reggae banda dira ere bai, eta ba, estatu mailan ointxe bertan dagoen reggae bandarik segunenetarikoa, onenetarikoa da bai. Hauen ostean, ja apur bet generoaren doinu modernoagoak hasiko dira, ja ba, elektronika apur bet sartuz, eta hauek dira ere nazioartekoak. Adibidez, Solo Banton Inglaterratik dator, eta Thunderclap Sound Systemekin joko dau. Thunderclap bertokoak dira, baina asko jaten dabe Inglaterran eta holan. Solo Bantonek ba, holau dansal moduko doinuak edo egiten dauz. Regeneroaren barruan ba, modernoagoa. Eta gaueko ordu horretan bere apurbet, kaina apurbet sartu berda, bai, bai, hori da. King General eta Conscious Sounds, hauek bere Inglaterratik datoz. Eta hau da dab musika. Bai, ba, kanpak berton dauz. Orduen ba, denda bat eroan gure badozu, libre zara eroateko eta ba, jarteko. Honetan egunean bertan zapatuen, goizean ba, hor, akampada gune hau edo egoten dan lekuan urte batzuk direzela hain eben, hola, moduko bat. Gero egun osoan zehar ere, batuka da talde bat, Orabai taldea, perkusiokoa etorten da. Urte guztitan datoz eta, bueno, emetik eskertu eureri, ze lagunduten dabe txapelregeko ambiente espezial hori egiten. Durgabe, arrantzalen kondairak, itzazoaren zarma. Bai, bai, herriaren txatazkenean, ez da, gitzapur bete ezagutarazten du, ez da, armintzeko izena, eta ba, herriko bertoko tarrenantzako eta hori eta negoziontzako bere ba ondo dator. Rege musikaz blai Arraizazu jamaikarerara Gure doinu doxo kaberoak Urtero bezala Armintzako herrian Mendik jai batxorde guztiaren izenean eta Armintzako herri guztiaren izenean konbiatuta zaudete danok egun polita dugu aspasten eta rege eta doinu jamaikarretaz gozatzeko. Ganera ikusten da egun ona ingo dauela, así que ez dau plano berik armintzera etortea baino. We gonna sing it in a Robert Downs style.